izen bat eta oinarri, eta oinaze eta bidean zure bila ibiltzea. Pinudiek usatzen dituzten harri xingorrezko bidetan gora. O Nafarroa, Nafarroa betikoa. O Nafarroa, Nafarroa betikoa. Nafarroako sakanan, Uharte Arakilen Euskal Herriaren bihotzean jokatu zen Beriaingo lehen kilometro vertikala. Goizeko 9 izateko 5 minuturen faltan jarri zen lasterketa abian iragan igandean. Irteera Uharte Arakilgo pilotalekuan eta amaieran noski Beriaingo tontorrean. San Donato ermitaren aldamenean jarritako helmugan. Guztira 4 kilometro eta 750 metroko ibilbidea eta 1023 metroko desnibela. 150 parte hartzaile inguru izan ziren. 30 segunduko tartea korrikalari batetik bestera. Bigarren kilometroan kokatutako Altsasoroburuko kontrolgunea ikusi berri dugu. Hortxe hasten da benetako igoera. Portura arte ez dago aparteko aldaparik eta korrika aritzeko moduko ibilbidea da. Altsasoroburutik gora ordea ez dago aldapa besterik. Tarte batzuetan 4 hankan jartzeko bestekoa. Uharte Arakilgoa Euskal Herriko kilometro vertikalen zirkuituko 3. eta azken proba puntuagarria zen. Aurtengoa izan da estraineko aldia. Hasiera Bizkaian, Anboton eman zitzaion. Segida Gipuzkoan, Xoxoteko zuzenien kilometro vertikalarekin, eta amaiera esan bezala, Nafarroan, Beriain edo San Donaton. Bigarren kontrolgunea duzu irudiotan, ibilbideko 3. kilometroan kokatua 925 metrotara. Hauntzaldapa deitzen diote bertako estokiari, eta ez dago zalantzarik izena ongi jarria daukala. Ikaragarrizko aldapa dago hortik gora, korrikalaririk ausartena ere beldurtzeko adinakoa. Beriain edo San Donatuko azken aldapa da honako hau. Benditza ikaragarria du eta 100 metroko tarte batean 164 arte iristen da bertako desnibela. Hankak nahikoa ez eta eskuak ere erabili egin behar, zer remedio. Behin aldapa hori gaindituta azken 500 metroetan korrika egiteko moduko tartea dago. Bertara ahituta iristen ez baldimazarra noski. Eta azkenean, helmuga San Donatoko ermitaren aldamenean 1484 metrotara. Euskal Herriko erdigune geografiko ere bertan dago, Olibesarioko saroian. Eta emakumezkoen artean onena, Nerea Amilibia Aiarra, erakustaldia eman zuen Beriainen gora. Oso ondo, aupa, aupa. Makina bat urte daramatza mendilasterketetan eta ongi zaildutako emakumea da Nerea. Kilometro vertikaletan ere bikain moldatzen da. Anboton 3. postua lortu zuen, Xoxoten ezin izan zuen parte hartu eta esan bezala Beriainen bera izan genuen onena. Hortxe duzue San Donatuko helmugara iristen eta bere denbora 52 minutu eta 11 segundo. Aparta, Nerea Amilibiak egindako lana. Elena Calvillo, Izaskun Zubizarreta eta Nerea Amilibiak osatu zuten beraz, emakumezkoen podiuma. Eta guztietan azkarrena Didier Zago, frantziarra. Aldapa gora korrika egiteko jaioa dela dirudi. Pirinotako herriska batekoa da Didier eta toaia aparta du mendian gora. Anboton, bere izan genuen onena eta baita Beriainen ere. Erakustaldia eman zuen eta aixe gailendu zen.
2 minutu terdi pasatxo atera zizkion Julen Aranguena bigarren sailkatuari. Bere denbora 40 minutu eta 41 segundo. Sarritan etortzen da Zago Euskal Herrira eta gustora aritzen da bertan. San Donaton iragan igandean hortxe ezarri zuen marka berria, 40 minutu eta 41 segundo. Gogotik lan egin beharko du denbora hori gainditu nahi duenak. Hortxe Didier Zagoren azken metroak, Beriainen bera garaien. Didier Zago eta Nerea Milibia beraz Beriaingo lehen kilometro vertikalean garaie.